Aintzat, osasungintza euskalduntzeko mugimenduak eta Euskal Herrian euskarazek 8 puntutan oinarritutako manifestua prestatu dugu. Eta orotara, osasungintzako 501 langilek bat egin dute eskaerokin. Hain justu, ondokoak dira Euskal Herriko alderdi politikoei, sindikatuei, unibertsitateei eta dagokien eragilei egiten dizkiegun eskaerak. Lehenik eta behin, arretaren kalitatea eta ekitatea. Bigarren, lehen mailako arreta euskaraz. Lehen mailako arreta euskaraz eskaini eta eman behar da leku guztietan. Hirugarren, euskarazko zirkuituak abiarazi, zirkuitu elebidun bezala ezagutzen direnak. Laugarrenik, ikasketa prozesu oro euskaraz bermatu eta lehenetsi. Bosgarren, euskarazko arreta eskaini gaixoak eskatzera behartu gabe. Seigarrenik, historia klinikoa euskaraz lantzeko eta jasotzeko aukera bultzatu. Zazpigarrena, euskaraz emandako arreta profesionala langileen lanbide garapenean, hala nola esien ebaluaketan kontutan hartu. Azkenik, arreta euskaraz emateko baliabideak sortu eta garatu. Bada garaia, euskaldunok ere kontuan hartzeko, eta egun Euskal Autonomia Erkidegoko osasun itunaren osaketan dihardutenei ere, erantzukizun horiek berma ditzatela exigitzen diegu. Ez da herri itunik egongo, ez da elkarbizitzarik ere, euskarazko osasun arretarik gabe.